lehenengo taldea bata dugu. Aurreatu daitezela batakoa. Amen.
la utilizzare. Hakuna Matata. Madriden borroka bi ursoia duaza. Embaperen erantzuna duzain. Tikak, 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 tikak. Sevilla, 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 Sevilla. Ulse haua. Nuda musika, nuda musika. Partituaren ziola gastatuko dizuen bi hitzetan. Hori da? Roncero. Pública histórica. Edo Avila. Egoitza. Kristobal. Oso ezkuntza.
ezer. Baina, gure batxiligarren kurtsoa asko markatu duen olekti bat kangatzea, goberezin azten dut dira. Kirmen hori irazikatu da lagun bat, eta entziaten dituta nahi bakarrik honen gauzko gazen dut. Eta hori dira nahi egin dut. Bakatzen duzika? Ondo, vale, venga. Bada, gorrotzen dira lagun bat. Zuaitzean gorenin nahi dutenean? Ez. Oro ez, esaten di. Labraste hori gozara lurrera. Bada gorrotu da lagun bat. Futbolean borratzen nahi denean? Ez. Hobeto ere ez nahi. Itzuli azkenik xartuko dizuteko da. Bada, gorrotu da lagun bat. Gustuko nesaren dela errelatzen? Ez. Hobeto ez, esaten di. Ez duzuretik nahiko berak. Bada gorrotu duen lagun bat. Berdina. Anai txikari musu eman nahi dudanean? Ez. Hobeto ere ez nahi. Ez du zuretik nahi dutenean. Bada, gorrotu duen lagun bat. Ez dutu egin da bestera. Nuen, txatu egin da bestera. Bada gorrotu duen lagun bat. Lagun horren izena, loza da. Ez. Inola ez esaten dio, gauero. Bihar ez dizu kasurik egingo bada. Gerasko.